eta grabaketaz aparte esango nuke emisioa be, printzipioz etenin biako inukela, bihargintzako bilerak irauten dabe bitxartean, 2 minutuko, 10 minutuko kontu asko jote izango, 5 minutu, baina, bai, ez, 5 minututik bera. Hori eten, eta... Ohiko batzarraren aurretik, bihargintzako ohiko batzarra deitsuta dagola, eta horretarako bai grabak eta baitxa YouTubeko streamingeko emisioa momentu baten eten ingo dala, bihargintzako bilera horrek irauten daben bitxartean. Eta ondoren, hasiko ginake ohiko plenoarekin. Vale. Eta hoin bai, hasiko ginake ohiko udalbatzarekin, eta 6 punto dauzkagu printzipioz, lehenengotik aurrera kontxi. Gai zerrendako lehenengo puntue da martxoaren 27ko aktaren onarpena. Konforme zaete? Hau batez, onartuta gehatzen da. Gai zerrendako bigarren puntue, alkatearen jakinarazpenak, ez daukazu ezer. Hirugarrena, Elorregiko biribilgunean autobus geltokia eta komuna egokitzeko hiri altzari berezi honen mantenua eta kudeaketarako lankidetza hitzarmenaren onarpena. Hitzarmen hori, Debagoieneko mankomunitateak eta Arrasate, Oñati eta Bergarako udalek sinatuko lukete, obren finantzazioa diputazioak diruz lagundu ez donean, 3 udalen artean bakoitzak eren bat bere gain hartuta banatuko litzeke, eta baita gero, naiz eta mankomuniak hartuko don mantenuaren ardura, horren kostua 3 udalen artean banatuko litzeke, bakoitzek eren bat bere gain hartuta. Proposamena izango litzeke hitzarmen hori onartzea eta alkateari ahalmena ematea sinatzeko. Onartzaren aldeko botoak? Hau batez, onartuta gehatzen da. Laugarrena, Bergarako basoen berreskurapenerako kukubaso basoak berreskuratzeko elkartearekin elkarlan hitzarmena. Puntu honetan, hitza hartzea eskatu do Joseba Susa eta Einbeitiak, eta zuko kidea. Aurrean, nahi gozu Joseba, ez dakite azalpena emoneko zuniken aurretik pentsatzen dut, edo... Ondoren. Bale, ados. Bueno, proposamena da hitzarmen bat sinatzea Bergarako udala eta kukubasoren artean. Hitzarmen horren arabera, hainbat puntu dauzka, baina uste garrantzitsua diela mahai bat eratuko litzakela bi erakunden artean. Hor, besteak beste, urteko ekintza plan baten proposamena eingo lueke, eta zehaztuko litzeke alderdi bakoitzak bere gain hartzen dituen betebeharrak. Bergarako udalak bere gain
Kukubasok hartzen dituen einkizunen gastuei aurreteko hartuko luke konpromisoa urteko eta hitzarmen hau indarrean dagoen bitartean urteko 2.000 euroko laguntza ematea, eta gero zehazten dira elkarlanean antolatzen dien ekintzetan ia hainbat puntu komunikazioaren ardura Kukubasona izango dela, baina garbiketak eta Bergarako udarenak eta holako puntu batzu zehazten dira. Hori esan da, onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta geratzen da 9 aldeko botoki eta 6 abstentzioki. Boto azalpenik edo? Eskatu dozt, Maite bai, eta gero Josebak hitzartuko zenuke. Nagore mogitu lehenengo, eta gero... Gobernu honek ingurumenarekiko konpromisoa adierazi dau eta urrats desberdinak emon ditu legegintzaldian zehar. Bergara bizigarri xau bat nahi dugu eta gobernuaren izan biziekin planian, bestiak beste, Bergarako biodibertsitatea babestu eta zaintzeko lanlerrua jaso genduan. Bide honetan, pausu kualitatibo bat izango da gaurko udalbatzan emango duguna hitzarmen honekin. Kukubaso eratu zanetik 2021 urtean, Bergarako eta inguruko lurretan daren basoak kontserbatu eta berreskuratzen egindako lana aipagarria dela pentsatzen jako. Ibilbide honetan, hainbat ekintza antolatu ditu eta herritarrekin auzolanak nabarmentzekoak izan dira. Bide honetan, udala lankidetzarako egonda. Elkarlanaren ondorio da hitzarmen hau. Esan eta hain itzen dugulako. Gobernantza eredu konkretu batean sinisten dugu, herriaren interesen alde, eragileekin elkarlanean, udal baliabideekin kudeaketa interes publikoaren zerbitzura jarritza. Maitek neuzo. Guk gure abstentziaren azalpentso bat ematean nahiko ginuke. Izan ere, gure abstentzioa ez doa Kukubaso taldeari, baizik eta udal gobernuaren kudeaketari. Guk usten dugu, hitzarmen honen bitartez, ez dakigu nun geratzen dian, udalaren eta udal gobernuaren inguruko politikak, ez dakigu nun geratzen dian, lehentasunak eta planak. Guk usten dugu, udal gobernuaren erantzukizunak izan beharko lirazkien gaia diala, lehentasunak eta planak zehaztia, eta ondorengo pausua izan beharko litzake, behin definiduta, elkarteekin lantzia eta ez bakarrik elkarteekin. Norbanakoak edo momentuan erabakitzen da parte hartze prozesuaren bitartez garatzen joatea. Baina guk usten dugu udal politikak zehaztu beharko litzuzkiela gobernuak. Eta gaur hemen sinatzen den hitzarmenean 4 urtetarako hitzarmen bada. Eta, esan bezala ez doa elkartearen zat boska hau, ze izan be, nagorek aipatu dau ez, herriko taldien parte hartze eta voluntarixua danean, horren aldeko apostua egin biada ez, baina esan bezala, lehentasunak udalak gobernuak finkatu behar ditu, edo udalak finkatu behar ditu, eta are gehiago epe luzerako lehentasunak eta planak dianean. Eta gure ustez, horrek gabezia dago, ez? Finkatzeke dauzela plan horretan, zentzuk izango dian, datozen urtietarako basogintzako politikak, eta hori bestik ez. Ez dakit, ez da behan sartu horretik, igual gero erantzunak ongo dio, lehenko azalpena talde politikoen monde, igual Josebak nahi kobazinu hitza hartu, eta ondoren jarraitzen dugu, ondoko ez baldin bozo? Bai, nik ikusten partiduen arteko eztabaida bat dela, baina nik eskatuko dizuete, hitzarmena irakurtzea, zer eta hitzarmenan argi eta garbi gelditzen da gu eragile konsultibo bat garela, basomai bat sortzen dela, Kukubaso parte hartzen da, udal ordezkaritzakin, baina guk hartutako erabaki guztiak ingurumen txosten tekniko batekin gero batzordeak pasatzen die. Orduan ez dugu ikusten zein da arazoa gure itzia emateko, eta gure parte hartzea esateko
ingurumen alorra horretan politikak zuek erabakitzen duzue, gu laguntzeko prest gare, eta hitzarmenan ondo jasota dago. Logikoa denez, guk ez daukau ingo erabakitzeko ahalmenik, baina ez dut ustenik hori azaldu behar dutenik. Besterik esan, gu referente bihurtu Bizkaian eta Gipuzkoan gure jardueragatik, eta askotan beste talde batzuk jodari gure gana, eta saldu diegu gure eguneroko lanak, eta elkarlana udalarekin. Eta askotan, nabarmendu dugu, eta harrotasunez esan dugu, azkenengo bi urteetan udal honetan hartutako erabakiak pasagintzari buruz hau batez izan dira, eta, batizkat pena ematen dit, ez izatea denon baiezkoa. Mila esker. Bueno, hori izan erantzutia, hitzarmenean oso garbi geratzen dela eskumenak eta erabakiak udalak dituan bere egituretatik pasatuko diela, dana onartuko die batzordeetan. Orduan maila hau eratzen da pixkat helburu, udala daukan politikekin bat eitzen dabelako momentu honetan, Kukubaso daukan jarduteko moduak eta beraien helburu eta horrek bat eitzen dabe eta ikusten da lankidetzarako aukera badagola, baina noski beti be edozein erabaki hartu aurretik bideragarritasun politiko, tekniko eta ekonomikoak begiratu beharko die dagokizun lekuan, eta hoixen inaban argitzu hitzarmenean hori oso ondo lotuta geratzen delako. Nik eta bukatze aldera uste dut, bai Joseak eitzatzen moduan, hitzarmen honek nolabait elkarlanerako marko bat eratzen dau, baina beti eskumenak, eta zuk esaten zuenean moduan behitu udalarenak izan da, udalarengan lagata, baina nagore gaitzatzen eta esan gobernantza eredu baten ezin izten dugu, eta uste dut pausoak emoten joan beharra badaukagula, ez? Aitzatzen duan planen egikaritzia badala gobernuaren edo udalaren egin behar bat, eta horretan parte hartzea modu konkretu baten ulertu izan da askotan, parte hartze momentuko, parte hartze diferentiekin, eragileak, norbanakoak eta bar, eta uste salto bat emotia tokatzen dela, eta gobernantza baterako bidean, edo nolabait junei baldin bu lankidetza publiko komunitario batera saltuak emoten, pausoak emoten, esparru berrixak eta modu berrixak esparru beharra badaukagula, ez? Eta ustot lankidetza hitzarmen honek emoten da bera horretarako marko bat, kompetentziak udalarenak izan da, beste kudeatzeko modu bat zabaltzen dabela, eta kudeatzeko modu horretan helburu estrategikoak konpartitzen dituen eragile batekin esparru bat sortzen dela. Eta uste oso positiboa dela, eta ez dela hemen geratzeko kontu bat. Aitzatu izan dut, legealdi hontan uste dut egundun bidez ate hori zabaldu dela, eta jundiela beste hainbat proiektutan ikuspegi hori txertatzen jungala, eta jungo gala etorkizunean espero ez bakarrik Bergarak udaletik, beste hainbat erakundetatik esploratzen bide berri horrek. Eta hortan pauso guztiak ongi etorrixak izango diela. Eta bukatu eskerrak emoten Kukubaso, Josebak esan den moduan, ustute referente bihurtu zatela, eta olako esperientzia bat eukitzea Bergaran eta elkarlanerako aukera horrek eukitzea oso pozgarria dela. Entzuten da? Bai, atzalde hon denai. Bueno, a ver, gure zalantzak konbenio horrekin dare eta zuk aipatu zuen hildotik. Gobernantza modelo horretatik. Zerete kaso honetan, normalean, esparru baten politika finkatzen die erakundean, udaletxean. Eta gero kontrastatzen die edo lantzen die beste eragile batzukin. Baina kaso honetan, planteatzen den konbenioa da 4 urterako, oso epe luzea, legislatura bat, hola esan da, eta baita ere, erakunde bakar batekin. Orduan, ez dugu ikusten planteamendu hori. Planteamendua alderantziz izango balitz, zatea, udalak dauka politika batzuk, eta kontrastatu ingo ditugu, perfecto. Baina, azke kaso hondan, poco alteratu ditzen da, ez da? Orden logikoa guretzat.
Eta baita ere gu, eta eskerrak eman Kukubasori zaitik. Izen da ben lana, inor ez du eitzen, ez? Orduan, honek ez du suposatzen ez garela ados Kukubason eitzen duen lanarekin, baizik eta ez dugu ikusten logikoa konbenio hori sinatzea. Epe luzera eta eragile bakar batekin. Hori da, gana, Bueno, konbenio luzia oso relatiboa, epe administratiboetan 4 urte oso luzi zen leike, Kukubasoren lan esparruan 4 urte utza da. Esan nahi dut, badakigu aso politiketan, ibilbide estrategikoa marka nahi baldin badez 4, gehi 4ko aukera plantatzen den hitzarmen segurazko 30 urtera begirako lanketak biharko lirakela. Eta hain zuzen be, helburu estrategiko horrekin batinda, guztekin nuen interesantea zara. 4 eta posibilitatea moten dago hitzarmen honek beste 4 luzatzeko. Eta itxatzen duzuna ez da ala, ez dotza buelta emoten planteamenduari zuzatzen moduan. Udalak bere plana eukiko dau, basokudak eta plana eukibiako dau, eta helburu estrategiko horrek bat datozen einean Kukubasorekin itxendan maio horretan konpartidu, proposamenak partekatu eta aurreraetarako ekintzak. Baina beti be, eta Joseak gaitzatu dago oso ondo, beti be, udal barneko teknikari zen txosten batekin, oniritzi zen monaz, eta esanaz bat datorrela udal politikekin. Beraz horrek esaten da udal politikak egon biako dela aurretik, aitortuta, zehaztuta, eta horrekin bat datozen ekintzak, eginbideak, ibilbide, eta abarrak landuko dela mai horretan. Oso garritxa da, uste esan dutena, zabaltzen dago esparru bat, egisa da, segurazko, ez garela utxuta hola funtzionatzera, baina eragileekin lan inei baldin badugu, eta benetan, erabakigunetan parte hartu nahi baldin badugu, eragile parte hartzen nahi baldin badugu, ez dago esan nahi erabakixea erena izango danik, baina erabakigunetan parte hartzea nahi baldin badugu, holako esparrua zabaldu behar dauzkagu. Eta horretarako, lehen zaudena, pausuak emoten junbiaga, naiz eta gure logika administratiboetan batzutan txokein. Eta pauso horrek poliki-poliki emoten junbiakoa eta eratzen junbiakoa, inkluso marko legala, kasu honetan, ez da bena ezer zalantzan jartzen, momentu batzutan zalantzan jarri beharko die gaur egungo marko legala, gaur egungo biharrei erantzuten dutzen, eta horrek aldatzen junbiarretegan. Batzorden esan genuen moduan, igual irakurtzen dugu eta bakoitzak ez da, eitzen da bere interpretazioa. Kukitzen dugu gurea eta erraro xamarra iruditzen zaigu. Eta 4 urtea, baso bat sortzeko 4 urte oso gutxi die, baina politikoki legislatura oso bat, Orduan, ez dakit, depende zela ikusten da. Baina, alatu guztiz. Hori, interpretazioa da, gero, hau ikusiko da martxan. Eta ikuko dugu aukera, jarraitzeko eta eztabaidatzeko nahi inguruan, baina prinsipiozko menea ez dugu oso gustoko. Kontxi hurrengo puntura, mesedez. Ogasun eta Finantza Departamentua eta Gipuzkoako Lurralde Historikoko udalen artean informazio elkartrukatzeko esparru hitzarmenak onartzea. Hitzarmen horien helburua izango litzeke udalek zergak kudeatzeko aldundia duen informazioa eskuratzea, zehazki kontu korrenten zenbakiak egiaztatzeko aukera izatea eta notaritzarako eskrituretara sarbidea eukitzea. Horretarako, atxikitu beharko litzeke Bergarako udala hitzarmen markora eta proposamena hori da. Udala atxikitzea eta alkateari almena ematea sinatzeko. Udalak izendako lituzken solaskidek eta akzesokiko duten langileek, kontu hartzailetzako langileek izango die, errenta eta ordain esperitarako teknikari eta administrarie, eta kontu hartzailea. Hori esan da, onartzaren aldeko botoak, bau batez, onartuta gehatzen da. Orain, eskaera eta galderen puntua pasa baino lehen, gaizarrendaz kanpo. Aipatu gaurko bertako kontua izan da eta UEMak nahiko urgentziazko moduan planteatu dau Aitor Montes medikuak Debagoenako zizaren barruan euskararen erabileran baitzen jasendako eraso baten inguruko adierazpen bat proposatzea,
gaur bertan jaso dugu guk mankomunitatea neukitzako juntan eta helarazi dotzegu talde politiko ezberdinei eta ikusitza lanketa gehigarri bat bida dela proposatzen dugu gaurko adierazpen proposamena ez bozkara eruatia eta bozera maixan lantzia hurrengo gunetan posible balitz adostasun zabalau bat lortza aldera. Orduan, gai zerrendaz kanpo puntua sartuta zeuan, baina bertan bera gelditzuko da lanketa horien bitxartean. Ia pasauko ineke azkeneko puntura, eskara eta galderak. Besterik ez da honez, bertan batuko inuke. Ia esker.